gaur aldarrikapena festaz josi dugu. Pozik gaude, milaka eta milaka kilometro egitea lortu dugulako. Euskal Herriak beste biztanle kilometroa legia. Pozik gaude era berean, bai Euskal Herritarrei esker eta bai alderdi politiko eta sindikalen akordioari esker urruntze politikarekin amaitzen ari garelako. Hala ere, eskatzen duguna da, amaitu daitela bai presoi eta hogeen familiei aplikatzen zaien salbuespeneko legedi eta bai politika, presoen egoerarekin behin betiko amaituko lukeena, eta gaurko eguna behintzat izan daitela edo balio dezala ba, ordura artekoa disfrutatzeko, eta ongi itorriak izan zaiteztela guztiak eta disfrutatu dezazuela guztiak.